grebaekin, eta ikusten du aurrera ez daula. 40 greba egun egin ditugu dagoeneko, eta ikusten dugu ez daula aurrera pausoik eta politikoki implikazioa oso eskasa dela. Eta orduan horregatik erabaki dugu gaur bertara honea aurkeztea etortzea berira, hau salatzeko ez daula aurrera pausoik eta 40 egun greba egin ditugula, eta hala jarraituko dugula. Guk gauza asko eskatzen ditugu. Lehenengo eskatzen duguna da ratioen igoera, hau da, guk nahi duguna da gure egoiliarrak ondo zaintzeko ratioen igoera. Hori da bereziki guk eskatzen duguna. Eta horrez gain, lan kontratuak eguneko izatea, hau da. Gaur egun kontratatzen den langileria ez dauka kontratazio egunenekoak, eta hori guk eskatzen duguna da hori eguneko kontratazioak kalitatezko zaintza bat emateko, eta gero, soldata igoerak, eta baina guk batez ere nahi duguna da eguneko kontratazioa eta ratioen igoera, eta honekin kalitatezko zaintza bat ematea. Izan gendun bilera bat, eta ikusten duena ez daula batek ingo implikazioik lanak erresudan zela, balonez fuera. Eta orduan ikusten dugu honen irtenbide bakarra dela, tamalez, gere baitea, eta hemen ongo gehala gure pretensio hauek lortu arte.